Mikel Goñik debuta egin zuenetik urte batzuk pasatu dira. Gazte-gaztea zen, 19 urte besterik ez. Mundua jan beharrean ikus dezagun nola kontatu zigun bisitarien. Debuta 18 urterekin. Oixa. Nun? Tolosa. Tolosa. 17 de febrero. Antes yo. Seguiduri, miño. 18 urte ya. Argala. 1,83, 82 kilos. Largalegi. 82 kilo. Argalegi. Horni gorputza egin gabe. Baina golpe bizi-bizi hor dugu. Fresko. Bai. Beste gai zituen da. Eta atzera egiteko modurik bagenu? Bai, gauza franko aldatuko niztuke. Bino, bueno, etxeok makina ato egiteko, osea, inak hori onartu behar, eta gauzak gaizki intxuzunari buelta batzuk eman, eta alde modu, berz ez ez da egin, ez?